Ene adiskideak, naiz hauztet gauza bat galdetu. Aniz dendek ez dakite errepustik ematen, baina gutarik bakotxak behar luke. Joan ote naiz zeruat. Jenkoaren evangelioak erakusten gaitu nola jakiten aldugun. Lehemisik behar dugu izan bide honean. Evangelioak dio. Gure agotik konfesatzen badugu Jesu Kristo eta sinesten badugu bihotzean gure jinko jaunak hiletarik piztu duela salbatua gare. Jesu Kristok erraten du berriz, ni naiz bidea, egia eta bizia. Ni hor ez da jinko aitarat gaiter nitarik bezik. Ez seindurik, ez apesik, Jesus bakarrik da zeruat joateko bidea. Aitortzen badugu bekatoroz garela, eta nahi badugu Jesu Kristo guru salbatzailetzat, orduan da astapena jenkoari buruz. Guretzat ura da bide bakarra. Bigarren, bada sinale bat ageria, bertzek ikusten aldutena. Hori da bizian saindamendu bat. Behazazue eian saindamendu hori badu zuen. Jesu Kristok ez du bakarrik bekatua barkatu nahi. Egin nahi du gutari kreatur berri bat. Aniz dendek pentsatzen dute zerbait giristino urratx egin eta beren utxen estaltzeko beren harima segurean dituztela. Ez gaiten hortan fida. Giristino izateak ez du neor salbatzen. Bakarrik Jesu Kristok salbatzen hald gaitu. Egiten duelarik, harima garbitzen du eta mementu hartan bizia saindatua da. Gure bizia orduan zuzen da deneri buruz, kontzientzia erreberritua delakotz, eta gidatzen bai gaitu desira oneri buruz. Bada horraino bertze sinale bat, erakusten gaituena zeruko bidean garen. Nio kentzen al ez gaituena. Sentitzean jinkoarena garela, ez da gehiago gure harima utxa, eta orduan sentitzen da ere jenkoa gure aita dela. Evangelioak erraten du, jinkoaren espirituak lekukotasun egiten duela gure espirituari, jinkoaren aurrak garela. Bertze lenguaia bat hartzen da, amodioa, konfientzia, egiten alduzue buru nahi duzuen guzieri. Jinkoaren bakea gainditzen baititu denak, bekatua barkatuak izain zaizuelakot. Jesu Kristoren evangelioan da, zoazte mundu guzian barna, eta evangelioa predikazazue kreatur guzieri. Nor ere sinetxiko baitu eta bataiatuko baita, ura salbatuko da. Nor ere ez baitu sinetxiko, ura galduko da. Hori eginez, jenkoak deklaratzen du, salbatua garela. Egizue zuen kontzientziko examina. Hiru sinale horiek ote ditut zuen bizian baden saindamendurik. Badu zuen sentimendu egiazkoa, Jesu Kristorenak zaiztela. Sentitzen duzuen zuetan bizi dela. Adiskideak ez baditut zuen sinale horiek, zoazte orai Jesu Kristori. Evangelioak dio oraino. Ez naiz oroituko gehiago eien bekatu ez. Orai beretik ardezagun zeruko bide egiazkoa. Gastakin bat, Barrabas deitua preso zen. Bazen ere bertze gizon bat, Jesus deitua. Ura etzen gastakina. Ez du ongiri bezik egin. Ura da Jesu Kristo. Jenkoaren semea. Jenkoak hanbertze maite zuen mundua, eman baitu salbatzaile bat, Jesu Kristo. Nok ere sinetxiko baitu gure bekatuentzat hil izan dela, eta bataiatzen baita, ura salbatua izanen da. Jesus izan da munduan. Mundua arekina da, eta munduak ez du ezagutu. Onartu dueteneri aldiz, eman diote jenkoaren haur bilakatzeko ala, egan nahi baita, haren baitan sinetxi duteneri. Jenkoa, niok ez du egundaino ikusi. Aitaren baitan dagon seme bakarrak dauku ezagutu arazi. Una bera, Jesu Kristo onbertze ongi eginduena, eta inozanta, hiltzerat kondenatua. Urte guziez, bazen usaia preso zen norbait libratzeko. Pilatuse deitu gobernadoreak galdegin zuen antziren jendieri. Nori behar dut barkatu, Barabas ala Jesus.
Oiuz hasi ziren. Barabas! Barabas librazazu! Orduan Pilatusek. Eta zer egin behar dut Jesus, Kristo deituaz. Baina nek oiuka lotu ziren. Gurutzifika zazu hori. Eta zer plazera haitu duelarik Barabasek libertatean emana zela. Baina Jesu Kristo gurutzifikatua izan da haren partez. Denak sortua gare gaizkaren presonier. Ezen liburu zainduak ero evangelioak dio. Ez da justurik bat ere ez. Baina Jesus etorri da mundurat, oinaze izigarriak jasan ditu gure harimako eta gorputzeko libertarearen emaiteko. Egan nahi baitu, nor ere sinesten baitu Jesusek bere odola isuri duela gure bekatuentzat, eta humilatzen denak ezagutuz bekaturuz beharrela, errezibituko du bekatuen barkamendua. Jesusen odol sakratuak garbituko du eta eginen du jinkoaren aur. Belaunuk itotoriz, errandezagun Jesus maiteari. Aita zerukoa mil esker, igorri duzulakotz Jesus eta hildelakotz ene partez. Nahi dut onartu nere bekatuentzat eginduen sakrifizioa. Eta ezagutzen dut ene salbatzailetzat ezen erranduzu. Ez dut kanporat emanen nere ganat heldu dena. Eskerra dauzkitut zurea izatea Jesusen izenean. Jauna nominoa zuri bezin, zodu zuelen bizimetikoa. Eta gutxinetzen du, eta ezagutu du, zozinela Kristo jenkoaren semen. Jesus da guretzat miresgarria, konseilu hemeile parea mia, bekatu guztian garbitzen ditu, Jerusalem gana itzuzen dena. Galdegin ote duzuen zer den uruztasuna. Egungo gizonek uste dute uruz izatea balima dute munduko plazer guziak. Bizkitartean, gauzoie denek ez dute emaiten egiazko uruztasunik. Aberatsa ez da uruz. Jakintasunare ez, munduuntako gizonare ez. Behazazue zuen inguruan, niok ez da satisfu. Ez da egundaino haitu orain bezin bat ituzkerik. Liburu zainduak eraskusten gaitu errege baten bizia. Denak bazituen uruz izateko. Bere soldaruek irazi zuten gerla eta bere erresuma azkartu zen eta beraztu zen. Uruz behar zuen jaun erregearek. Bizkitartean ez zen uruz. Biziki maluruz zen, zertako. Bazuen bekatu bat gordea. Bere bekatuaren gordetzeko hartu zuen bertze baten Andrea eta ura hilaraziz bere hutsaren gordetzeko. Bali badugu bekatu haundi ero txipi bat, egun batez, denek jenkoaren antzineat agertu beharko dugu. Egun hartaz oroituz, itzuli du bere bihotza jenkoari buruz. Zuek ere nahi bali baduzue errege horrek bezala egin, ikusiz zuen bekatuak txipiak eraundiak. Gure jinko jaunak bere miserikordian eman dauku bere seme bakarra, Jesu Kristo. Nok ere sinesten baitu eta humilatzen errege horre bezala, izanen du bere bekatuen barkamendua. Orduan errege horrek erraten altzuen uruzela, izatu baitzuen bere bihotzean bere bekatuaren barkamendua. Nor da uruz mundu untan, bakarrik bere bekatuen barkamendua izatu duenak. Zuek ere nahi baduzue egiazki uruz izan, galdezazue Jesu Kristo gure salbatzaileari zuen bekatuen barkamendua. Ez da nior munduan bekatua barkatzen alduenik, jinkoaren antzinean Jesu Kristo bezik. Zuek ere galdezazue jenkoari eganez. Urrik altzaiten itaz bekatoroz naizelakotz. Ekazu bihotzeko bakea, Jesus jauna. Zure gainean dut nere konfientzia. Ekazu ene hariman bizia. Ezen jinkoak erraten du. Ez dut emain kanpoat nere ganat heldu dena. Nok ere otoitz iten du Jesusen izenean,
ura salbatua izanen da. Jesusek dio bere evangelioan. Nitaz sinesten duenak badu betierekotz bizia. Barkamendua errezibitzen duenak, egiazko bake jarekin urus izanen da. Kristen izanare geratu naz, Jesus hilda gure bekatuentzat, humiliatu naiz, Jesus maiteare, Jainkoaren bakia, ale geratu nau. Jesus Jainkoaren semea etorri delarik mundurat erantzuen. Gizon aberaz bat bazen, bestitua beruzaz eta sedaz, ontza bizizena. Bazen ere eskale Lazaro deitu bat. Hau, aberatsaren atean zagon. Dena zauri, goze. Gogotik janen zituen aberatsaren maineko puruskak. Niokez baitzion emaiten. Xakurak etortzen zaizkion zaurien milikatzerat. Pobre izanagatik, bazuen bihotzean zerbait aberatsak ez zuenik. Jesus Kristori humiliatu zelakot, Jainkoaren ganik izatu zuen bere bekatuen barkamendua. Oikola, eskalea hiltzen eta ingeruek ere eman zuten zeruat, zuelakotz bere bekatuen barkamendua. Aberatsare ere hiltzen, eta infernuan izan zen ehortzia. Bere oina zen erdian, behaturik Jainkoari buruz, urrik altzaten itaz, eta igortzazu Lazar, erriat renpaturik gurean, nere miharen freskatzeko, zer nahi ikusten baitut zukar aukien erdian. Errepusta izatu zuen, zure eta nere artean bada lehize zilo haundi bat, nun hemendik horrat nahi litazke ezin balitazkenak joan, ez eta ere hortikunat jin. Aberatsak berriz, aita, ene sorretxerat egortzazu otoi Lazar, handitutan ene bortzanaieri hemengo berri emaiterat. Haek beden, hatxe gabezko lekuntarat erorez diten. Abrahamek erantzion, hiletari norbait pisturik ere ez luteke sinetxiko. Jesu Kristo Jainkoaren semea hilda, gutarik bakotsaren bekatuen dako. Nor ere sinesten baitu salbatua izanen da. Ordu deno, adiskide maiteak, izul gaiten Jesu Kristori buruz, ura da gure salbatzaile bakarra. Beranduikaturik, galderezagun bihotzetik, Jesus jauna, barkan ezazun ere bekatu guziak, eta garbin ezazu zure odol sainduarekin. Zer alegrantziazko mementua, Jainkoaren bakea gure bihotzean errezibitzean. Orduan, Jainkoaren aur bilakatzen gare, ezen evangelio sainduak dio. Jainkoaren espirituak lekokotasun egiten bait gaitu, gure espirituari salbatua garela. Evangelio sainduak galdegin bezala obeditzen badugu, espiritu sainduak lagunduko gaitu haren borondatearen egiten. Eta hiltzen zaiztenean, ez zaizte gizon aberatsa bezala joanen infernuat. Jesu Kristo gure jauna berak hartuko zaituzte berekin, haren eresuman zeruan. Horrai behar dugu denek oroitu gure eternitateaz. Eta egin Lazarek egin duena, egun batez urur izanen gare. Zer balio du gizon batek mundua irabaztea, bere harima galtzen badu. Mundu untan istant batentzat gare denak, hil ondoko biziak ez du finiterik, adiskide maiteak horret gaiten gure eternitateaz. Ene adiskideak, nahi zauztet gauza bat galdetu. Aniz dendek ez dakite errepustik ematen, baina gutarik bakotxak behar luke. Joan ote naiz zeruat. Jainkoaren evangelioak erakusten gaitu nola jakiten aldugun. Lehemisik behar dugu izan bide honea. Evangelioak dio. Gure agotik ofesatzen badugu Jesu Kristo eta sinesten badugu bihotzean gure Jainko jaunak hiletarik piztu duela salbatua gare.
Jesu Kristok erraten du berriz, ni naiz bidea, egia eta bizia. Ni hor ez da jenko aitarat gaiter, nitarik bezik. Ez seindurik, ez apesik, Jesus bakarrik da zeruat joateko bidea. Aitortzen badugu bekatoroz garela, eta nahi badugu Jesu Kristo guru salbatzailetzat, orduan da astapena jenkoari buruz. Guretzat, ura da bide bakarra. Bigarren, bada sinale bat ageria, bertzek ikusten aldutena. Hori da bizian saindamendu bat. Behazazue eian saindamendu hori badu zuen. Jesu Kristok ez du bakarrik bekatua barkatu nahi. Egin nahi du gutari kreatur berri bat. Aniz dendek pentsatzen dute zerbait giristino urratx egin eta beren utxen estaltzeko beren harima segurean dituztela. Ez gaiten hortan fida. Giristino izateak ez du neor salbatzen. Bakarrik Jesu Kristok salbatzen hald gaitu. Egiten duelarik, harima garbitzen du eta mementu hartan bizia saindatua da. Gure bizia orduan zuzen da deneri buruz, kontzientzia erreberritua delakotz, eta gidatzen bai gaitu desira oneri buruz. Bada horraino bertze sinale bat, erakusten gaituena zeruko bidean garen. Niok kentzen al ez gaituena. Sentitzean jinkoarena garela, ez da gehiago gure harima utxa, eta orduan sentitzen da ere jenkoa gure aita dela. Evangelioak erraten du, jinkoaren espirituak lekukotasun egiten duela gure espirituari, jinkoaren aurrak garela. Bertze lenguaia bat hartzen da, amodioa, konfientzia, egiten alduzue buru nahi duzuen guzieri. Jinkoaren bakea gainditzen baititu denak, bekatua barkatuak izain zaizuelako. Jesu Kristoren evangelioan da, zoazte mundu guzian barna, eta evangelioa predikazazue kreatur guzieri. Nor ere sinetxiko baitu eta bataiatuko baita, ura salbatuko da. Nor ere ez baitu sinetxiko, ura galduko da. Hori eginez, jenkoak deklaratzen du, salbatuak garela. Egizue zuen kontzientziko egzamina. Hiru sinale horiek ote ditut zuen bizian baden saindamendurik. Badu zuen sentimendu egiazkoa, Jesu Kristorenak zaiztela. Sentitzen duzuen zuetan bizi dela. Adiskideak ez baditut zuen sinale horiek, zoazte orai Jesu Kristori. Evangelioak dio oraino, ez naiz oroituko gehiago eien bekatu ez. Orai beretik ardezagun zeruko bide egiazkoa. Gastakin bat, Barrabas deitua preso zen. Bazen ere bertze gizon bat, Jesus deitua. Ura etzen gastagina. Ez du ongiri bezik egin. Ura da Jesu Kristo. Jenkoaren semea. Jenkoak hanbertze maite zuen mundua, eman baitu salbatzaile bat, Jesu Kristo. Nok ere sinetxiko baitu gure bekatuentzat hil izan dela, eta bataiatzen baita, ura salbatua izanen da. Jesus izan da munduan. Mundua arekina da, eta munduak ez du ezagutu. Onartu dueteneri aldiz, eman diote jenkoaren haur bilakatzeko ala, egan nahi baita, haren baitan sinetxi duteneri. Jenkoa, niok ez du egundaino ikusi. Aitaren baitan dagon seme bakarrak dauku ezagutu arazi. Una bera, Jesu Kristo onbertze ongi eginduena, eta inozanta, hiltzerat kondenatua. Urte guziez, bazen usaia preso zen horbet libratzeko. Pilatuse deitu gobernadoreak galdegin zuen antziren jendieri. Nori behar dut barkatu, Barabas ala Jesus. Oiuz hasi ziren, Barabas librazazu. Orduan Pilatusek, eta zer egin behar dut Jesus Kristo deituaz. Baina nek oiuka lotu ziren. Gurutzifika zazu hori. Eta zer plazera haitu duelarik Barrabasek libertatean emana zela. Baina Jesu Kristo gurutzifikatua izan da haren partez. Denak sortua gare gaizkaren presonier.
ezen liburu zainduak ero evangelioak dio. Ez da justurik bat ere ez. Baina Jesus etorri da mundurat, oinaze izigarriak jasan ditu, gure harimako eta gorputzeko libertarearen emaiteko. Egan nahi baitu, nor ere sinesten baitu Jesusek bere odola isuri duela gure bekatuentzat, eta humilatzen denak ezagutuz bekaturoz beharela, errezibituko du bekatuen barkamendua. Jesusen odol sakratuak garbituko du eta eginen du jinkoaren aur. Belaunik itotoriz, errandezagun Jesus maiteari. Aita zerukoa mil esker, igorri duzulakotz Jesus eta hildelakotz ene partez. Nahi dut onartu nere bekatuentzat eginduen sakrifizioa. Eta ezagutzen dut ene salbatzailetzat ezen erranduzu. Ez dut kanporat emanen nere ganat heldu dena. Eskerra dauzkitut zurea izatea Jesusen izenean. Jauna dominua, zuri bezik, zuduzuele bizi betikoa. Eta gutxinetxe du, eta ezagutu du, zuzinela Kristo jenkoaren seme. Jesus da guretzat miresgarria, konseilu hemeile parea mila, bekatu guztian garbitzen ditu, Jerusalem gana itzuzen dena. Galdegin ote duzuen zer den uruztasuna. Egungo gizonek uste dute uruz izatea balima dute munduko plazer guziak. Bizkitartean, gauzoie denek ez dute emaiten egiazko uruztasunik. Aberatsa ez da uruz. Jakintasunare ez, munduuntako gizonare ez. Behazazue zuen inguruan, niok ez da satisfu. Ez da egundaino haitu orain bezin bat ituzkerik. Liburu zainduak eraskusten gaitu errege baten bizia. Denak bazituen uruz izateko. Bere soldaruek irazi zuten gerla eta bere eresuma askartu zen eta beraztu zen. Uruz behartzuen jaun erregearek. Bizkitartean etzen uruz. Biziki maluruz zen, zertako. Bazuen bekatu bat gordea. Bere bekatuaren gordetzeko hartu zuen bertze baten Andrea eta ura hilaraziz bere hutsaren gordetzeko. Balima dugu bekatu haundi ero txipi bat, egun batez, denek jenkoaren antzineat agertu beharko dugu. Egun hartaz oroituz, itzuli du bere bihotza jenkoari buruz. Zuek ere nahi badin baduzue errege horrek bezala egin, ikusiz zuen bekatuak txipiak eraundiak. Gure jinko jaunak bere miserikordian eman dauku bere seme bakarra, Jesu Kristo. Nok ere sinesten baitu eta humilatzen errege horre bezala, izanen du bere bekatuen barkamendua. Orduan, errege horrek erraten altzuen uruzela. Izatu baitzuen bere bihotzean bere bekatuaren barkamendua. Nor da uruz mundu untan, bakarrik bere bekatuen barkamendua izatu duenak. Zuek ere nahi baduzue egiazki uruz izan, galdezazue Jesu Kristo gure salbatzaileari zuen bekatuen barkamendua. Ez da nior munduan bekatua barkatzen alduenik, jinkoaren antzinean Jesu Kristo bezik. Zuek ere galdezazue jenkoari eganez. Urrik altzaiten itaz bekatoroz naizelakotz. Ekazu bihotzeko bakea, Jesus jauna. Zure gainean dut nere konfientzia. Ekazu ene hariman bizia. Ezen jinkoak erraten du. Ez dut emain kanpoat nere ganat heldu dena. Nok ere otoitz iten du Jesusen izenean, ura salbatua izanen da. Jesusek dio bere evangelioan. Nitaz sinesten duenak badu betierekotz bizia. Barkamendua errezibitzen duenak, egiazko bake jarekin uruz izanen da. Triste nintzen geratu nahi, Jesus hilda gure bekatuentzat. Humiliatu naiz, Jesus maiteari,
Oren bakia, ale geratu nau. Jesus Jainkoaren semea etorri delarik mundurat erran zuen. Gizon aberaz bat bazen, bestitua beruzaz eta sedaz, ontza bizi zena. Bazen ere eskale Lazaro deitu bat. Hau, aberatsaren atean zagon, dena zauri, goze, gogotik janen zituen aberatsaren maineko puruskak, niok ez baitzion emaiten. Sakurak etortzen zaizkion zaurien milikatzerat. Pobre izanagatik, bazuen bihotzean zerbait aberatsak ez zuenik. Jesus Kristori humiliatu zelakot, Jainkoaren ganik izatu zuen bere bekatuen barkamendua. Oikola, eskalea hiltzen eta ingeruek ere eman zuten zeruat, zuelakotz bere bekatuen barkamendua. Aberatsare ere hiltzen, eta infernuan izan zen ehortzia. Bere oina zen erdian, behaturik Jainkoari buruz, urrik altzaten itaz, eta igortzazu Lazar, herriat renpaturik gurean, nere miharen freskatzeko, zer nahi ikusten baitut sukar aukien erdian. Errepusta izatu zuen, zure eta nere artean bada lehiz haundi bat, nun hemendik horat nahi litazke ezin balitazkena joan, ez eta ere hortikunat jin. Aberatsak berriz, aita, ene sorretxerat egortzazu otoi Lazar, handitutan ene bortzanaieri hemengo berri emaiterat. Haek beden, atxe gabezko leikuguntarat erorez diten. Abrahamek erantzion, hiletari norbait pisturik ere ez luteke sinetxiko. Jesu Kristo Jainkoaren semea hilda, gutarik bakotxaren bekatuen dako. Nor ere sinesten baitu salbatua izanen da. Ordu deno, adiskide maiteak, izul gaiten Jesu Kristori buruz, ura da gure salbatzaile bakarra. Beranduikaturik, galderezagun bihotzetik, Jesus jauna, barkan ezazun ere bekatu guziak, eta garbin ezazu zure odol sainduarekin. Zer alegrantziazko mementua, Jainkoaren bakea gure bihotzean errezibitzean. Orduan, Jainkoaren aur bilakatzen gare, ezen evangelio sainduak dio. Jainkoaren espirituak lekokotasun egiten baigaitu, gure espirituari salbatua garela. Evangelio sainduak galdegin bezala obeditzen badugu, espiritu sainduak lagunduko gaitu haren borondatearen egiten. Eta hiltzen zaiztenean, ez zaizte gizon aberatsa bezala joanen infernua. Jesu Kristo gure jauna berak hartuko zaituzte berekin, haren eresuman zeruan. Horrai behar dugu denek oroitu gure eternitateaz. Eta egin Lazarek egin duena, egun batez urur izanen gare. Zer balio du gizon batek mundua irabaztea, bere harima galtzen badu. Mundu untan istant batentzat gare denak, hil ondoko biziak ez du finiterik, adiskide maiteak oroz gaiten gure eternitateaz.